Mentxe gira Irupilen, Irupile da Garaziko bortu edo jenentarik bat, da lepo bat, juntagune bat, Aezkoako Orbaizetako alderdia eta Ibarraren eta Garaziko alderdiaren. Eta hemen da gunea, hementik urgunago ere, zointan kabalak ibiltzen baitira gureak edo erenak, mugatik alderdiatetik edo besteat. Beraz, Igundaino biziki aspalditik, zerbait gizaz behar izan dira akordioak egin, eta konbenio nola ibili kabalak eta orai, urte guziz, badu oraiko administratibo paperetan konbenio bat sinatzen duguna, eta ez dakur urtaz baliatzen gira, Xoko ontako, auzo herri otako jendeak puxka bat elgarretaratzeko. Azkenen batean, zen hitzarmen bat, 2011an sinatu zena berritua bezala, naizik eta aspaldiko mendetan baden hitzarmenak Sarat Etxalarren artean, Ehiza eta Gauzoi Ehizan inguruan. Bakarrikan, hemen gertatu dena da, 2011an hitzarmena hori osatu genuen zerbait gisa, ez zertaz. Nik uste dut, bi herrien artean daukagun harremana Ehizatik gainditzen duela, ez? Izen behar da, erran behar dut, kulturalki, abereak, abeltzaintzak, hartzaintzak, elkarraren manak, ez? Baina horreri azken batean eman nahi genion ofizialtasun puntu bat. Eta hortarako, zabaldu zen perfekturarat, pourat, eta ere Nafarroko gobernuari. Guk sinatzen dugun, jakindun egon behar dutelakoz, eta errespetatu egin behar dutelakoz. Hegoaldearekilako harremanak, hori baita gure gaia, giza harremanak, baina ere ekonomia aldetik harremanak. Eta proiektuak epatu aitzin, ene ustez hori da lehen gauza harremanak sortzea eta elgarrekin jardokitzea, elgar hobeki ezagutzeko. Me parece una iniciativa extraordinaria esta convocatoria, porque todos los proyectos, aparte de tener una buena idea y aparte de tener necesidades, yo creo que hay que tratar de cooperar y de conocerse y poder trabajar juntos. Muga hori kentzeko eta harremanak lortzeko ikaragi luze izanen dela, baina nik sinesten dut hasteko, eta ikusten dutelaik gure lau auzo herriak hemen ukitzen dituztenak, eta Estegi Bar, zinez badakit lau jende horietan nola mintzo diren, nahikeri bera dugula. Badira jende adinekoak hemen, haunitzek, baduztenak familiak, ono, mugaz behzaldian. Ordion, horire, interesant liteike, kustia, ea ez diren elgarretara zten al, ahtetan, ez ardura, baina bon, beti urtean bizpairuetan balitze, zahiz ibilbide moldeatzu, gisa ahtara, haugen dako diren bezala zendako ez jende adinen dako. Banka eta hugi beti izan dute historia berdina, mendietan baziren ola asko eta hortik ateratzen zuten burdina gero lan egiteko, eta azken urte hauetan lan egiten ari dira egiteko bidezka bat lotzeko bi herriak. Lehenengo urratsa hau izan da, baina bi herri jarraitu nahi dute elkarrekin lanean, hau patrimonio guztia erakusteko eta harremana indartzeko. Si somos capaces de tener un proyecto común, o por lo menos una suma de proyectos, por lo menos fijarnos en un territorio y empezar por ahí, por ir definiendo
cosas que podemos hacer en ese territorio en común y luego buscar la financiación.